Iruñeko udalak kultura eta berdintasun sailaren bitartez 20.000 euro bideratuko ditu aurten hiriko bizitza sozial, ekonomiko, kultural eta laboralaren, lesbianen, gaien, transexualen, transgeneroen, bisexualen eta intersexualen berdintasuna, parte hartzea eta presentzia sustatzen duten proiektuak diruz laguntzeko. Laguntzak irabazi asmorik gabeko erakundentza dira eta proiektuaren kostuen 100% estaltzeko eskatu ahal izango dituzte. 4.000 euro gehienez. Eskaerak maiatzaren 13 arte aurkeztu ahalko izango dira telematikoki Iruñeko udalaren egoitza elektronikoaren bidez. Deialdi honen bidez, Iruñeko udalak LGTBI personen berdintasuna sustatu nahi du, bai eta horren aldeko ikerketa lanak babestu ere. Ildo horretan, orain deitutako laguntzek honako hauek biltzen dituzte. Sensibilizazio eta informazio ekimenak, harreman osasungarriak eta berdintasunezkoak sustatzeko ekintzak, data garrantzitsuak sustatzeko eta oroitzeko jarduerak, laneratzeko proiektuak, ezagutza eta gogoeta sareak sortzea, LGTBI personen azterketa eta ikusgarritasuna eta asoziazionismoa sustatzea erraistuko duten azterlanak ikertzea eta zabaltzea. Laguntza jaso ahal izateko jarduera horiek guztiak 2022ko abenduaren 16tik 2023ko abenduaren 15 bitartean egin behar dira. Beti ere irabazi asmorik gabeko erakundek hirian proposatu eta garatzen badituzte. Gainera funtsesko baldintza gisa diruz lagundutako ekintzek debaldezkoak eta irekiak izan behar dute eta zabalkundea izan beharko dute nahi duten guztiek joan ahal izan dezaten.